aurreko bideoan esan dugu R-ko oinarrizko objektuak vektoreak direla, baina vektoreak dimentsio bakarreko objektuak dira. Bideo honetan, matrize eta arraiei buruz hitz egingo dugu. Matrizeak bi dimentsiotako objektuak dira eta aldiz arraiak n dimentsiokoak edo beste modu batera esan da guk nahi ditugun ainako dimentsiokoak. Matrizeak matrix izeneko funtzioaren bitartez sortu ditzakegu. Adibidez, sor dezagun M izeneko matrizea funtzio hau erabiliz. 3 argumentu definitu beharko ditugu. Lehenengo, matrize horrek gordeko dituen zenbakiak zeintzuk diren definitu behar dugu. Kasu hontan, batetik 12rako zenbakiak gordeko ditugu M matrizeak. Ondoren, matrize horrek izango dituen errenkada eta zutabe kopurua zehaztu beharko ditugu. Kasu hontan, 3 errenkada izango ditu eta 4 zutabe. Esan beharra dago, bi argumentu hauek ez dela beharrezkoa biak definitzea. Normalean bat bakarra definitzearekin nahikoa izango da, edo n-row edo n-ko. Azkenik, by row izeneko argumentuak esango digu zenbaki horiek errenkadaka sartuko diren edo agertuko diren matrizean edo zutabek. Adibidez, egin dezagun proba bat errenkadaka sartuz, ikusten duzuen bezala, batetik 12rako zenbakiak ditugu, 3 errenkada eta 4 zutabe, eta zenbakiak errenkadaka sartu ditugu. Gauza bera egiten badugu, baina by row false jarriz, ikusten duzuen bezala, zenbakiak zutabeka sartu ditugu. Matrix funtzioaz gain, matrize mota bereziak sortzeko beste funtzio batzuk ere existitzen dira. Horien artean garrantzitsuena diag izenekoa da, matrize diagonalak sortzeko balio diguna. Kasu hontan, zehaztu behar dugun bakarra matrizearen dimentsioa da, kasu hontan 3, eta ikusten duzuen bezala, zuzenean matrize diagonalak sortzen ditu. Gainera, colnames eta row names izeneko funtzioek matrize baten errenkada edo zutabei izenak emateko balio digute. Adibidez, M matrizearen zutabei WX, Y eta Z izenak emateko, colnames M eta ondoren izenak zehaztu beharko genituzke komilen artean. Gauza bera egin dezakegu, errekadentzat, kasu hontan row names izeneko funtzioa erabiliz, eta adibidez A, B eta C izenak jarriz. Ikusten badugu orain, zutabeak eta errenkadak izenak dauzkat. Matrizeak bi dimentsiotako objektuak dira, baina dimentsio gehiagoko objektuak ere definitu ditzakegu erren. Hoiek arrai izeneko funtzioaren bitartez definitu ditzakegu. Adibidez, definitu dezagun A izeneko arraia, hortarako lehenik eta behin, objektu hortan gordeko ditugun zenbakiak adieraziko ditugu, kasu honetan batetik 12rako zenbaki osoak, eta ondoren dim argumentuan arraiaren dimentsioak definituko ditu. Kasu honetan, 1, 2 eta 3. 3 dimentsioko arrai bat sortuko dugu. Ikusten dugun bezala, A objektuak, A arraiak 3 dimentsio dauzka. Lehenengo dimentsioak, bertan sortzen ditugun matrizen errenkada kopurua definitzen digute. Kasu honetan, errenkada bateko elementuak dira. Ondoren, dimentsio argumentuko bigarren parametroak edo bigarren balioak sortzen ditugun matrizen zutabe kopurua definituko digu. Kasu honetan, 2. Eta azkenik, 3. argumentuak zenbat matrize sortuko ditugun adierazten digu. Kasu honetan, 3 sortu ditu. Vektoreekin bezala, matrizeekin ere hainbat eragiketa egin ditzakegu erren. Definitu ditzagun hasteko A eta B matrizeak. A, 3 dimentsioko matrize diagonala izango da, eta B aldiz, 3 errenkadako eta 3 zutabeko matrize bat, batetik 9rako zenbakiak gordeko dituena. Zer eragiketa definitu ditzakegu erren matrizen artean? Hasteko, matrizen arteko batuketa, ohikoa, matrizen arteko kenketa, baita ere ohikoa, matrizeen arteko biderkaketa elementuz elementu egiten dena, hau da, hau ez da algebrako ohiko matrizen biderkaketa, eta gauza bera zatiketarekin. A eta B matrizen arteko zatiketa elementuz elementu edo posizioz posizio egingo genuke era honetan. Azkenik, ohiko matrizen biderkaketa egiteko era honetan jokatuko genuke. Honek bai, algebrako ohiko matrizen biderkaketa burutzen du. Orain arte ikusi dugu matrize bat nola definitu eta haien arteko eragiketa batzuk ere nola egin ikasi dugu. Baina nola atzitu dezakegu matrize edo arrai bateko elementu konkretu. Horretarako korsete karratu sinpleak erabiliko ditugu eta barnean matrize edo arraiaren dimentsio guztietako balioak zehaztu beharko ditugu. Adibidez, M matrizearen kasuan,
lehenengo errenkadako eta lehenengo zutabeko elementua atzitu dezakegu era hontan. Gainera, matriz edo arraiaren dimentsioei izenak eman badizkiegu, atzipena izenak erabiliz ere burutu dezakegu. Adibidez, kasu hontan, M matrizearen A errenkadako eta I zutabeko balioa atzitu dezakegu era hontan. Arraiekin modu berean jokatuko dugu, baina kasu hontan A arraiaren kasuan adibidez 3 dimentsio geneuzkan, beraz 3 dimentsioen balioak zehaztu beharko ditugu. Adibidez, kasu hontan 1, 2 elementua atzitzeko era hontan jokatuko genuke. Gogoratu, erren indizeak bat zenbakitik hasten direla, eta ikusten duzuen bezala, dimentsio ezberdinak komaz separatzen ditugula. Gainera, vektoretan bezala, atzipenak egiterakoan, indizeak ez dute zertan zenbaki bakarrak izan, vektoreak ere izan daitezke. Adibidez, kasu hontan, M matrizeko 1 eta 3 errenkadak hartuko genituzke eta 2tik 3rako zutabeak. Ikusten duzuen bezala, lehenengo eta 3garren errenkadak hartu ditugu eta 2tik 3rako zutabeak. Gainera, dimentsio bat hutsa ere utz dezakegu. Adibidez, lehenengo errenkada osoa atzitu nahi badugu, era hontan jokatuko genuke. Lehenengo errenkada zehaztu eta zutabeen posizioa hutsa utzita. Kasu hontan, lehenengo errenkada osoa atzituko genuke. Azkenik, vektoretan bezala, errenkada edo zutabe edo elementu bat deskartatu nahi badugu matrizetik, negatibo bat jarri beharko genuke indizearen aurretik. Adibidez, kasu hontan, errenkada eta zutabe guztiak hartu nahi baditugu, lehenengo errenkadako elementuak deskartatuz, era hontan jokatuko genuke. Matrizeekin lan egiteko hainbat eta hainbat funtzio daude definituta erren. Noski ez ditugu denak aipatuko, baina baten bat ezagutzeko, adibidez, dim funtzioak matrize baten dimentsioak itzuliko dizkigu. Gogoratu, M matrizea 3 errenkadako eta 4 zutabeko matrize bat zela. Gainera, n row eta n-col funtzioek errenkada eta zutabe kopuruak itzuliko dizkigute hurrenez hurren. Matrize baten determinantea kalkulatzeko adibidez, det funtzioa erabili dezakegu, kasu hontan errore bat eman digu, M ez delako matrize karratu bat. T funtzioak matrize baten iraulia itzuliko dugu. Eta era hontan hainbat eta hainbat funtzio ezberdin definituta daude erren. Honen bestez, bideo honekin bukatzen dugu, ikasi dugu matrize eta arraiak nola definitu, hauen arteko eragiketak zeintzuk diren eta hauetan atzipena nola egin dezakegu. Eskerrik asko entzuteagatik eta hurrengo bideoan ikusiko gara.